Nekazaritza munduan zehar. Eusbiotek, Euskal Bioteknologia elkartea. Hasi baino lehen, baldakizu bioteknologia zer dan? Bioteknologia ondasunak zein zerbitzuak sortzeko izaki bizidunak hauen osagaiak edota sistema biologikoak erabiltzen dituen zientzia da. Bioteknologiak hainbat arlo ditu, arlo bakoitzari kolore bat esleitu ohi zaio. Adibidez, bioteknologia gorria, bioteknologia biomedikoa litzateke, urdina, ordea itsas bioteknologia, eta abar. Gaur, bioteknologia berdeari buruz hitz egingo dugu. Bioteknologia berdea, landarei, hauen osagaiei eta ekoizpenari zientzia eta teknologia aplikatzean datza, berriro ere ondasunak zein zerbitzuak lortzeko. Gure planeta aldatzen ari da. Gure lurzoruaren konposaketa eta kalitatea, gure klima, gure populazioa. Izaki bizidun askok zailtasunak aurkezten dituzte aldaketa bizkor hauei moldatzeko eta hainbat espezie bidean utzi ditugu. Gaur, bioteknologia aspektu hauetan nola lagundu dezakeen ikusiko dugu, baina lehendabizi kontzeptu batzuk argitu behar ditugu. Zer da geo bat? Genetikoki eraldatutako organismoa da. Hau da, material genetikoa nahita eta artifizialki eraldatua daukan organismoari esaten zaio geoa. Eta zer da transgeniko bat? Geo mota bat da, kasu honetan organismoaren material genetikoa ingenieritza genetikoaren bitartez eraldatzen da. Eraldaketa genetikoa berria alda, milaka urte eman dituzten nekazariek hautespen zuzendua deitzen den teknika erabiltzen. Nekazariek labore gozoenak, emankorrenak, hautatzean hautespen zuzendua erabiltzen ari ziren. Prozesu hau oso astiro gertatzen den eraldaketa genetikoa da. Hemen ikusiko ditugu hautespen zuzenduaren adibide batzuk. Hain zuzen ere, artoaren eta bananaren bilakaera. Hurrengo irudi honetan ikus dezakegu nola zen arto basatia eta gaur egungoa. Eta irudi honetan nola zen banana basatia eta gaur egungo banana. Baina gaur egun teknika berriagoak ezagutzen ditugu, hala nola ingenieritza genetikoa. Hauen bidez, organismo baten material genetikoa modu zuzendu, doi eta kontrolatu batean eraldatu daiteke. Gure laboreak desiratutako ezaugarriak garatu ditzan. Orain adibide batzuk ikusiko ditugu. Aipatutako tekniken bidez, uholdekiko erresistentzia aurkezten duen arroz landare mota bat garatu da, Suarna sub-1 izenduna. Hau, arroz landareari sub-1 genea gehituz lortu izan da. Labore hau oso inpaktu positiboa izan zezakeen montzoi lurraldeetan, hau da, Indian, Pakistanen eta Bangladesen adibidez. Orain, bideo bat ikusiko dugu. On the left, you can see the sub-1 variety, and on the right is the conventional variety. Both varieties do very well at first, but then the field is flooded for 17 days. You can see the sub-1 variety does great. In fact, it produces 3.5 times more grain than the conventional variety. I love this video because it shows the power of plant genetics to help farmers. Orain, rainbow papaiari buruz arituko gara. 1982 urtean, Punan, papaia landareari erasotzen zion papaia ring spot birusa agertu zen. Birus hau oso oldarkorra zen eta papaia landareek ezin zuten infekzioa jasan. Egoera honek galera handiak ekarri zituen nekazarientzat. 1988 urtean genetikoki eraldatutako haziak banatu zituzten Hawaiko biztanleen artean. Birusari erresistentea zen rainbow papaya haziak hain zuzen ere.
Adibide hauei esker ikus dezakegu zein erabilgarri izan ahal diren teknologia hauek, hain urrun ez dagoen mundu batean. Bide batez aipatzea aurten Nobel saria ingenieritza genetikoarentzat izan dela, kimika arloan. Eskerrik asko zuen arretagaitik.